Mungian, 11 egun euskera. 11 egun euskera, baina jantzan bebai. Euskal Herria bertan da. Aktibatu mingaina, hause da gure uraina. Euskal Herria prest, Euskal Herrian baira. Hizkuntza gure indarra, ez galdu zure iparra. Jarraitu bidian, tiraka eta tiraka. Kalean da etxian, herriko dendetan. Jende guztia dago alaitasunez berbetan. Herriko jaixetan, ultza gainean. Euskeraz bizi nahi dugu 11 egunetan. Euskaraldia bertan da. Aho bizi naizi, belarri presari. Zabalduz mezua beti herriz herri. Buelta bat emanez, betiko iturei. Kontu izanez milaka aldiz. Behin eta berriz ez dau mugarik. Azke izan baimen barik. Asko gutxi nahi zetek jakin. Disfruta gozatu jendearekin. Neskago mutila dizkideekin. Irribarre berba zatu zurekin. Bota belarrira, mingainen puntate. Hartu kontrola. Aukeratu nola. Esaidazu nola.